beste barik arteko ataren onartzea, uztaileko ohiko osoko bilkura da, eta hasiko gara, arteko ataren onartzea ez badago ezer esaterik. Bai, gurekin zerbait. Hor momentu ematen esaten da, sekutako espaloian zebilduzean baiezkoa eman genuen, baina testu inguruan jarri genuen baiezko hori. Eta zan genuen jetirekin batera, adostu genuela, espaloi horreri baiezko ematen genio, baldin eta 75.000 euroko partida da, frontoia konpontzeko bideratzen bazen. Eta hori aka ez du ikusi. Aldetik akordietarako joera bat, eta horretan oinarrituta gobernu taldeari egin diote proposamena bat, eta baita artetek egindako eskaren oinarrituta, eta azken urteetan EH Bilduk edukitako jarrera frontoiaren inbertsioetan gure proposamena izan da frontoi txikirako aurreko batzordetan aurkeztu zitzaigun 75.000 euroko partida hori frontoian egin behar diren konponketak erabiltzeko izaten. Hau dago, izuzko, zigarrituz. Ez, horretarako gara, hau dago artearen, bigarren hori aldean, bertan aipatzen dugu 50.000 euroko partida hori frontoian egin behar diren konponketak erabiltzeko izaten. Udal gobernutik baiezkoa jaso dugu, eta horregatik guk ere proiektu honi baiezkoa emango dugu zure Bai. Bale, nik hortik bera tiratu. Argituta, ez dago arrezita. Dekreto bidau, 2080 garren dekretoa hori ipatzen da desblokeak egiteko enpresa bat kontratatu dela. Bai, bigarren puntuan gado, hor dorik garen adin osoz, 260 ez? Ez 280. Berriro dekretetan, bai, hori refuerzo moduan hori bregada laguntzen eta hori udaran beti adibide ezberdinak egoten dira beda mosketak egiteko eta hori beti eskatzen dago Juan Karreka alegin egitea kanpoko enpresa baten bitartez bide batzuk egiteko eta hori bideak zintzuk izan diren zertmean ez dakizkit hori nagozo Juan Karreka aldetu baina eslotzen sororikarekin kontratu txiki bat egin zain eta nik uste dut pare bat astetan bide mosketa hori egiten bale. Eta azkena, 281 bat, hor lan topografiko batzuk kontratatu dira bai, ez da zehazten ze lan notatzen. Bueno, hau zari esan, informazio batzordean betare taldera batera zen. Hau da, arteko ekaineko plenoan, pleno ostean, hemen jendeak egiten duenean, plataforma ez, voluntarioen kide batzuei, momentu horretako gertakari batzuen berri eman zuten. Beste esaten zuten, igaz azargan egin ziren aurreti asko deskabetza horiek metro batzu zehazten zituztela eta gero red elektrikakoak eta zirituak sartu direnean metro horiek ez baizik eta beste elementu batzuk ukitu dituztela eta beste metro batzuetan sartu direla. Orduen hori jakinda aurreti asko deskabetzakoak eta joen artean eta gero realitatea ezberdina izan den kasuetan ikusita eta hori elkarteetan bariko horretan, aste horretako barikoan arkitektuarekin beroin genuen eta arkitektuak proposatu zigun topografo talde baten laguntza hartzea gero ukitutako jale horiekin harremanetan ikiteko eta hartan jasua ziren edo plano batzuk imazen dena donakoiek gero bilera bat egon zen, topografo talde horretako emakume bat etorri zen, eta Borondezetako kide bat ere etorri zen una, bilera bat egin genuen unean eta hori. Eta guteko gu alkatetza dekretu bidez onartu zen 15.000 euroko
partida hori lan teknikoentzako, orain edikoz komentatzen, baina gero, azkenengo puntuan 9. Finantzaia garkotasun txostenen berri ematen dudanean, berriro komentatuko dez, remanente tesoreria da seginda aldaketa hori eta kontu eman behar dugu diputazioa. Baina da, 15.000 euroko partida hori irikita dago lan tekniko horientzako. Vale? Vale, zerik? Venga. Bueno, alkatzea dekretua pasaba dugu, hirugarren puntua, behin-behineko martenerako Gatikako herri antolamendu plan orokorra ingurumen eragin estrategikoa eta bere agiriak onartu ala badaukia. Gugadeko guztiak esan, Erango botazioa egingo dugu, gero, esplikazioa, ez da. Hau ez da debatea, zerua da plenoa, da. Tratar dugu, aldiz. Bueno, hemen badakizute 2022an martxoaren 30an onartu zen hasierako aprobación inicial del plan orokorrena eta boletinean agertu zen 2022ko apirilaren 7an eta ipini genuen bi egunkaritan, web orrian, tabloian eta Bizkaiko aldizkari ofizialean iragarkia informazio publikokoa, bai plan orokorraren dokumentua eta baita ere ingurumen eragin estrategikoaren dokumentua eta gainontzeko agiriak, adibidez LEA, euskararen erabileraren azterketa, energia sostengarritasun azterketa, indizea eta baita ere dizpide objektiboen memoria eta arrutiak enpresak prestatu dituen beste agiri batzuk, horiek hasierako onartu zenez plan orokorra ipini genuen 55 lan egunez ez? Eta orain tokatzen da documento aprobación provisional egotea. Orduan horretarako ekaineko informazio batzordean diktamen hau gai hau diktaminatu zen eta orduko aldeko botoak izan ziren 4, EAJ-tik 2 eta GTItik 2. Kontrako botoak izan ziren Bildukoak 2 eta orduan diktamena aldeko esan zen. Orduan, orain proposatzen dena da, akordiorako Gatikako herri antolamenduko plan orokorra, ingurumen estrategikoa, eragin estrategikoa eta gainontzeko agiriak provisionalki edo behin-behinekoz onartzea. Gogoratu horregatik daude nire txostenak eta arkitektoarenak, akordio honek gehiengo absolutua behar duela, gutxienez 5 boto aldeko, eta orduan hori da proposamena, bozketaren jatzen dena esaten. Bai. Orduan bozkatuko dugu? Ez da. Bale. Bildu? Ez. Kontrako ez. GTI? Bai. Bi alde GTI? EAJ? Bai. Lau alde? Orduan, aldeko 6 boto gaz, gehiengo absoluto gaz. Gatikako herri antolamenduko plan orokorra, ingurumen estrategikoa eta gainontzeko agiriak provisionalki onartutzat ematen. Gainontzeko pausuela dizute kopura bidaltzea eta azkenengo erabakiak Gatikako txiki badelako Bizkaiko Fobaldundiak hartuko ditugu. Orduan kopura bidaliko da. Hasikeran, kopu bat txosten egin dezan, eta gero diputazioko ingurumen sailak eta diputazioko cohesión del territorio, urbanismo lehenzana. Batez ere azken honek, tipo da eskumena definitiboki ala dago plan orokorra eta gainontzeko agiriak onartzen. Bale? Orduan bozketa jasota dira. Orain esan, ez? Vale. Bueno, gure zeskoa argudiatuko duke, nahiz eta argudioak bi maila bairatan ekarri dugun mahai gainera. Gure ustez parte-hartze prozesu bat
aurrera emateko lehenengo egiten behar parte hartze prozesu hori sustatu, bultzatu, landu. Hortik ondorioak atera eta gero begiratu, aztertu eta erabaki politikoak hartu. Gure ustez, GTI antzerkia egiten egon da, eta, beto esan da alkatea bera. Gero bazalduko zegatik berezin duen GTI eta alkatea, zer uste azalpen objektiboa daukadala hori esateko. Erabaki politikoa hartu da horretik, ze berez, eta gero ingo pixka bat testuinguruan jarri ze gertatu da nakoaren inguruan eta parte hartze prozesuarekin. Erabakia hartu daukidu eta antzeko bat egin du, parite bat, parte hartze prozesu bat aurrera eramaten zala, baina berez erabaki hartu. Nahiko modu txapuze bat gure ustez gainera. Gatikako Bilduk argi dauka apo bat gara da, ez dugu zalantzarik. Baina ez du guletzen, zergatik egin badan gobernu taldetik bultzatzen da parte hartze fase bat, Bildu bi zinegotzi izan da, zuen EAJ eta argi dago GTIren artean 7 zinegotzi osatu ezkero, maioria baldin badaukazue. Ez du guletzen, porque berez gaur aurrera atera napoa EAJak aurkeztu duen napoa da. GTIk aurreko legintzaldiaren bukaeran ezezko borobila eman zion. Testu inguruan jartzeko, Mikel Zuhor Salde alkate gurekin akordio bat egin zenolako hauteskundeak bukatu eta jarraia. Inbestidura akordio bat egin genuen. Haure egin baino behautan mahai gainean jarri dugu. Inbestidura akordio horretan, ezinbesteko puntua agertzen da apoa bera aztertu eta benetako parte hartze prozesu bat sustatu. Akordio hau berez, zuk bertan bera utzi duzu zure erabakiekin, baina argi dago parte hartze prozesurik ez dagoela. Bere garaian eta kostata legintzaldi hasieran, GTI eta Bilduren artean sortu den horrelako lantalde bat, eta hau izan zen lehenengo puntetako bat, apoarena, eta akordioaren baitan parte hartze prozesu bat zegoenez, hasi ginen hori lantzen. Gure ustez, lan dinamika polita sortu zen, erabakiak hartu ziren, eta lanketa hori egiten ari zenean, pasan urteko urrian, zuk erabaki zenuen, batzordetara apoa ekarri, parte hartze prozesua hasi gabe. Hori da lehenengoa. Lehenengoa aurkeztu zana apoa mai honetan, legintzaldi honetan. Gure ustez herria gelditu zuen, apoaren bosketa, zerberez, horako egoera antzeko batean egon ginen, eta zuzeu gai ordenetik ezoiko bilkura batean, hori ere aipagarria da, horako gai garrantzitsu eta estrategiko bat ezoiko bileratan planteatzen den. Erabaki zenuen gai ordenetik ateratzea, eta orduan parte hartze prozesu bat beharrezkoa zala. Nahiz eta horretik, ja adostuta egon, eta berriro esaten dut, akordio horren baitan oso argi agertzen zen, eta akordio horretik zara zu gaur alka. Proposatu genuen, eta nola bitalen arteko lanketa modela zen, ikusi zen enpresa bat kontratatzeko behar. Eta kontratazio bat egin zen. Iritikatek enpresak bideratu du parte hartze prozesu bat, orain dela gitxi arte. 6.000 euroko kontratazioa egin da, eta bilera ezberdinak egin ditu, eragile ezberdinekin, bilera irekiak eta abar. Bigarren aldia hemen apoa jartzen dela. Ekainaren ezoiko batzordeetan. Oraindik parte hartze prozedura bukatuta egon gabe. Udalak kontratatzen duen enpresa bat, parte hartze prozesu bat egiteko, buzone hartzen da, herritarrak animatzen ditugu parte hartze horretan parte hartzeko, eta bukatu gabe alkateak nahi du dokumentua aurrera atera. Diktaminatzen da, EAJ eta GTIren boskekin, baina gero ez da osoko bilkurako gai horrenean lantzen. Ez dakigu egia zen zergatik izan zen, baina esan gai horrenean agertu. Gauza arraro. Oso. Aliz, Uztailako batzordeetan,
ez da landu. Ez da landu diktaminatzeko gaur hona ekartzeko. Baina, gaurko osoko bilkurako gai ordenean, ekainan diktaminatu zen, berriro, ezoiko batzorde batzuetan, hona ekartzen da. Eta egin daiteke, legeak onartzen du zergatik, ekaineko dokumentu hori berdina da, gaur aurkezten dana, eta bertan diktaminatu zen. Hau da, ez dago, parte hartze daukionez, inolako ekarpena. Orain, dipikatek, egin du bere ondorioak atera, egiten du bere aholkuak, eta honek ez du bat ere inolako islarik gaur aurkezten zaigun dokumentuan. Horregatik esaten dugu parte hartze prozesua argi eta garbi parite gutza izan dela. Iruzur, galanka. Zelan da posible herritarrei esan etorri bilera hauetara honen inguruan hausnartu dezagun, eta gero, hausnarketa hori bukatu gabe, hemen politikoki ere aztertu gabe, zelan da posible dokumento bera mahai gainera ekartzea. Orduan, guk galdera asko ditugu, baina bat bereziki, eta da, zergatik egin da parte hartze prozesu bat? Zergatik alkateak kontratatu du enpresa bat parte hartze prozesu bat bideratzeko? Jarraitzen dugu plenoan. Plenoan zure eretxia esan eta debaten ez da, eta galderan ez. Galderan nahiko inoz. Bueno, hau zaiatu zara gehiagotan, hau nik ez dakit hemen, eta herriari begira egiten da bilera bat, eta ordezkari politiko bezala, alkateari ezin badizkio galderak egin, porque galdera hau egin dugu hemen, egin du batzordetan, non egin aldizkiogu, ziko bidazu bukatzen mesedez? Niri ez, baina zu nire. Ziko bidazu bukatzen? Ni, gomez horretan. Segi. Ze horretara gortorzela. Ez, ni etortzen naiz, beti. Eta ni zu bezala herritarron ordezkaria naiz. Eta ni galdera baditut, Du denok indutu. ziko bidazu bukatzen? Gezurretan ari zara. Badakizura. Aktan agertzen nahi dut hauik egitera mesedez. Gezurretan ari zara. Berriro galdetuko dut. Eta plenoa ez bada lekua, alkateari gauza galdetzeko. Zergatik egin da parte hartze prozesua? Zuk ez duzu eskatu. Zelan ez dakizu. Zelan ez dakizu eta zara entara. Zergatik? Zuk eskatu duzu eta urtebi darozu parte hartze prozesu horretan. Ez daizu gustatzen. Parte hartze Zera, prozesua. ni parte hartu dut. Zer urte geratzen idazten dizut, bertan. Eta zuk niri, Nik bakarrik galdetu dut. Parte hartze prozesu batean. eta ni bere galdetzen dago. Zer galdetzen dut, zer, baina ez dira zergatik. Ia ez badakizu. Ez hartuko zure joku horretan. Ez hartuko. Ez du zure hartuten. Iker, dut agertzea mesedez alkateak ez dut hartuten, zergatik egin da parte hartze prozesu. Zergatik egin da parte hartze prozesu bat. Alkateak edo egiten dut, zure itzak. Apta mesedez Iker itxi. Behar behar itxiku. Dena dena, bai, gauza da hartan inpintzen duana. Eta berbarritari dago grabaketa horrek ez dauka printzipioz badide datu pertsonalak egiten eta orduan ja moztin beharko dut momentuz grabaketa indarru. Datu pertsonalak ez, baina iraia bat. Zurretan agin izela esan du eta gustatuko litzaiake hori argitzea. Zenetan esan dut berruzura. Ba, hori, dea, hartu duena, nik azaldutako honetan, Zenetan agin ez bezurretan. Ez dut datu guztiak esan horrezu ikusi dut gezu zen. Esan bidaztu zeinetan esan dut bezurra. Esan dozunen adibidez urte bi honetan eztabaidateko prozesua zergaitik atzeratu duzuz. Eta zuek atzeratu zuek. Urte bi... Izan dut nik, bi urte egon garen atzeratzen. Contesta. Nik nahi. Deja de contestar. Zeure esan duzu. Has estado 10 minutos hablando tú. Y se decide, zuzenkoa. Joder. Bueno, badago besterik? Bai.
bai errebesino bat egin dugu. Bai. Bueno, ikusko kontu esan dauen moduan, plan general hau EAJ-PNV egin zagoena da, aportazio batzuk egon direz eta etxebizitza tasatuen gainean izen direz, modifikazio hori egin da, guk postasunez hartzen dugu. Orain dela urte batzuk ezin izan genuen aurrera atara plan general hau, eta, bueno, 2 urte berandu bada bere, postasunez hartzen dugu. Gazte asanbladari eta, bueno, orokorrean akoaren kontra dauzen pertsonari, ez kontra ez, baina prozesua eta guzti hori. Arterauko pleno batean, uste du pleno izan zala, esan nendun moduen, EAJ-PNVek eskoa luzatzen duzue, prozesu hori, momentu horretan, zelan egin zan, bategieta prozesua, eta, prozesu osoa azaldu alizateko. Orduan, barriro be, hori mai gainean gure dotiminik. Eta, beste barik, uste dugu batikarentzat, egie da, gauza asko, geuk be, beste era batera, igual egin gure noguzela, baina plan generala bat ulertzeko, prozesu guztia argioki behar da. Eta ez da bakarrik gatikako udalak esaten dauena. Hemen dauz, udaletik kanpo dauzen beste instituzio batzuk be, marketan dauzenak reglamendu batzuk, pilo bat. Orduen, hasi gaitezan lehenengotik eta apurke jabagoaz, danon artean, hurrengo bat, bai egitez ostantzen ez dugu bingo bat ez, eta hori reflexio hori ipini gure dut mai gainean, ikusten dut zuet apurre barreka, lehen behoran egin zen duen, eta guk eskue luzatuten dugu, orain arte egin dana, azaltzeko eta segaitik egin dana. Erantzuna dugu, edo gutazin hau dezelua? Izen dut baina. Azken kaso, pleno amaitzen da. Pleno amaitzen da. Gugan azuten dudan ez zuzenean? Ja, baina ezin dut zueke publikoak ezin dut pleno aparte. Hori dakita gara izaten dagoen. Amaieran pleno amaitzen danean, orduan jendeari aukera ematen zaio nahi duten esateko nik kamara eta grabazioa. Ematen doazen, ez dut irakurriko nuen dut artikula. Alkate, horrengo puntua modea? Bai, dagoen puntua, interkonexio elektrikorik ez, plataformak interkonexio elektrikoaren obra kontrolatzeko eskerari baietza notea. Eskatu eben, orain ez dekeiko daru topografia asuntu berbada espada, dana da, hori dirua itxite dago, barte bat, 15 milioi euro, edosin jozezan erabiltzeko, kontroltzeko, jozak egiteko, interkonexio elektriko. Orduan, Justo, zu badakizu zer lortu zen, azkenean topografiko asuntua igual dela izango, dudet dago zen partetik, Hor eskaera bat dago, hemen egin zuen interkonexio, plataformanen eskaera hori da, euskeraz irakurriko du, nagozu. Interkonexio elektronikaz plataforma teknikari baten esleipena, eskatzen dau, kontrol lanak eta interkonexio proiektuaga zerikusia daukan guztiaren ikusten lanak egiteko astero lan horien aktak egitez. Akta hauek kontsulta izatea eta teknikari eta interesa duen edo noren artekoa den jariak horra egotea, kaltetuak denok baitara. Hori da euskeraz, plataformak egin duen. Azkain dugu hau egiten, baina ez dakigu, kontuko baimenik, normalmente zalakaetak egiten dugu urari eta beste batzuri haure kontrolateko dagozen arrazo. Baina, hori onartzea, alik eta, baina hon llegaran haure ez dakik ze teknikari mota izan aldan garrazo. Baina, dakigunean, erabakik.
izan hor, autartatearena, eta erabaki proposamena zen aldeko izan zen. Hor dago aldeko kontua, gainera batez. Ni alde nago, hor destinatzea behar dana, horren alik eta kontrolik hoberen egiteko. Baina, aurrera bidean ikusiko dugu, noa zingo dugun, edo badago batran bat hori kontrolateko moduko espektroa. NASA da, edo da. Bueno, Berez, plataformak tekniko baten kontratazioa proposatzen du. Ez baliabia bideratzea urrak kontrolatzeko. gu kontrolatzeko ez, eure kontrolatzeko? Nik ulertzen dut udala kontrolatzeko. Kontratazio bat eskatzen dute horretarako. Baina, ze mota kontratazioa, nik ez dakit, zu badakizu, Nik ez dakit. ez eure bez, ez dakit argi... Herritarrak dira, eskatuta daude, arrazon dira daukate, eta jakiko dute ze perfila hartu behar den eskatzen duten baliabide hori. Lagunduko lauke. Baina, ez bada laguntzen, guk geure teknikariari galdetu goien nion lehen behe, eta teknikariak esan zuen topografia kontrolatzea. Gero, ez ofizialki, ez da ofizialki jarrita batzuek interneten bat oso, esango dute, arkitekto bat edo ingeniero bat. Nik ez naz aditua, ez dakit ingenieria taldea, agian egokia izan daiteke, baina, bueno, nik ez soy Baina hemen orduan zera guztan dugu. Destinatzea, horretara dirua, dekoguna gutxi ere, bai? Tekniko bat kontratatzea. Hori eskatzen dena. Ez plataformak egiten duen eskareari erantzuten. Eta kate esaten ari den. Plataformak irakurri dut. Beti izan behar duzu nik ze esan duten? Neutek Ez baiza gustatzen esango du, noski izango da. Baina txartu ulerten bozu? Vale, pues horretarako. Argitu dut, ez que gauza bera esaten gauz. Ez dituzu galdera geratzuten? Hori da. Plataformaren eskaera hori da. Teknikari bat. Hori da oskatzen duguna orain. Ia teknikari bat kontratatuko dugun. Kontrol lanak eta irakurtzen ari naz. Zure badakazute plataformak beste gauza bat esaten kontrol lanak eta interkonexio proiektu bat zehikosia dokan guztiaren ikuskapen lanak egiteko. Hori da eskaera plataformaren. Azki pasa. Ez da nik daño dena. Hori da Goa kontratatzea. hori da eskaera. Horrena organizuen, zure da. Baietza, gure parte. Bai. GTikoak bai, bildu bai, joteakoa zinera. Bai, gure. Vale. Hor dago, ez dakit hori erabiliko da, nema horre kontu partida dago, 5.000 hori, hori erabiliko da, hori agian aurrera gozako dugu da ez. Gero modifikazioa bat berbada edo? Bata badago, 5.000 euroko bat badago. Gero perfila, teknikariaren perfila, hori zehaztu beharko da, zein perfiltan egokina. Bale, orduan hau batez. Plataformaren eskaerari hau batez baietzen erantzuten zago, bale? Bosgarren puntua, 0,5ko, ondeko 0,5ko soldata igoera onartzea gure langile eta alkatarentzako ere baina. Eta horreta dugu urtarriletik ona. Hori. Bai, esan zer da hori edo? Bueno, hau, Espainiako barne Ministroen Kontseiluak onartutako akordio hori eudelen gomendioagaz eta KPI-aren bilakaerak hori onartu duelako onartu indago Espainiako barne Ministroak eta horrenko hartu behar dugu akordio hauek eudelen gomendioa egin da. Orduan eudelak mesedez hau bozkatu behar dau, hau batez onartu izan diktamena, Euskadiko informazio batzordean, eta erabaki proposamena da hori onartzen. Hau batez,
eta Zigarren puntu, Tontoiko umedarekentzeko lan aurrekontua aldaketa bat planteatzen da. Kopuru konkretu bategaz naiz eta oindigarren egizateko ez dekogu aurrekontu zehatzik, baina hor gabiltza eskatzen eta guztiak egiten eta egingo dugu definitiboki habilita dugun diru horren gaz nahiko izango bat, hori da asunto. Hor dago, 99.000 euroko proposamen hori. Espedientea, aurrekontu aldaketa espedientea hori prestatuta dago, diktaminatu zen, eta sartu egin hori, hau batez onartu zen, konkurso de diktaminak. Hau batez onartu zen. Orduan proposamena da, hasierako sonatzea aurrekontu aldaketa hau. Honetan partida horretan txartatzeko, aurrekontuan sartzeko eta egin daitezkeen frontoiaren lan horiek, berrezkoak izango diren frontoiaren lan horietarako 70.000 euroko partida hori ipintzea. Orduan hasierako akordea hartuko dugu, lan erabakitzen badozu, orduan bozkatuko dugu, mesedez, Bildu? Bai. Bildu bai, GTI? Bai. GTI bai. Eta honen nola diez, egaia jota marrak. Zer dira? Bai, komenta gure du, ari zen ezkeronen, honek frontoiko ekintzak eta egiten direzenak, apurbet kreditu aldaketak eta indarrean denbora guztien eta igual lehenengo aurrekontuak eskatu, horren arabera apurbetea definitibo egin, ez apurbet zuzen alik eta inbertzioak alik eta zuzen du ez, hasieran planteamendu bat egon, gero aldatu zen, aspektu horretan, kudeak eta aspektuan apurbete zain du gehiago. Itzezue, gure beste dakizu zela funtzionatzen da, aurrekontu barrun ezin dugu sartu kopuru handia, ez dago posibilitaterik, baina horremanenten bidez egin alditugu gauza batzuk, baina horretarako bere behar ditugu gehiengoak eta jenteik ez ditugu. Lanean ere berdu beti bateaz besteaz komentatzen, adibidez hau puntua Bilduren laguntzara zenbatu zen, eta posten nazioen bere azkenean. Eta holan plantea dugu, premiazko zelako. Gero denbore darugu horren adjudikazioa egiten. Hori da zen. Txoa momentu batzuk. Momentuan hasierako sonatzen da, eta betiko lez, iragarki taulan, iragarkia, Bizkaiko aldizkari ofizialera, bidaliko dugu iragarkia, 15 lagun lan egunez, eta 15 lagun egunez argitaratuta egon dadin, behin argitaratzen den biara momentik hasita 15 lan egun horietan erreklamaziorik ez badago, definitiboki edo behin betikotzat onartuta emango da orain hasierako onartu duzuen aurrekontuak azetago, bale? Betiko prozedura aurrekontu aldaketa hau pleno bidez egiten. Edako, markaten edezunean. Zazpigarren puntua, garaiko oinezko espaloi lanerako aurrekontu aldaketa baita ere, tramu egin aldugun tramu bete orain, ze dekogun tramu guztirako ez dago indigarren aurrekonturik zehaz proiektuaren zera argitasunik. Eta orduan, Danik egin du balorazio bat parte batena, eta hori daruguz kursoko jentea, eskatzen da kontinuamente, arazo bat dagoz ordu konkretutan, errepidean, eta espaloia eskatzen da. Zuega hasi zen duen tramu eta egin zen du, gure idea zen, beste tramutxo bat egitea,
holan jarritzeko. Eta ekonomitean ikustu dugu badago posibilitatea beste egitea. Baina, expediente bat tramitatu da, hor diktamen bat egon zen, aldeko botoak GTI-koak bi, eta abstenitu ziren EAJ-ko 3 eta Bilduko bat. Diktamena aldekoa da, eta orain zuek erabakiko duzue hasierakoz aurrekontu hau. Hauek 210.000 euro, akatak azaldu dago aurrerako. Zuek erabakiko duzu orain, aurrekontu aldaketa hori onartu, bai edo ez. Orduan Bildukoa, mesez? Ez. Bildu ez, GTI? Bai? Bi bai GTI-koak, EAJ-koa zein zuen? BPZ. Alkateagaz berba egin zen momentuan, EAJ eta GTI-en artean, eta gure baietza izateko, komentamendu nazan, Gorordo, Ugarte eta Libertako auzotarrak aspaldi eskaera egin zaudela Begarako bidea aspaloia egiteko. Badakigu Bizkaiko Foru Aldundiaren esku dagoela parte bat, eta oraindik ez dela heldu. Baina egia da rotondatik, hemen herri zentroko rotondatik mesako kurtzeraino herribidea dela eta udalaren menpe dagoela, ez? Hori egitea. Orduan guk oinarte esan duen modun, prioridadea moten dutzegu Begako biderik. Horretan, aspektu horretan ez dago espaloirik, auzotarrak hainbeste firma ekarri zituzuen ona, hori eskatuten, eta gure baietza izango da bata besteagaz, alkarragaz, badoaz. Gure zeskoa nuke. Horrela ipatu duzu, horako proiektuetan beti ari zaretela, minoriak gobernatzen ari zaretela, maioria osatu nahian, eta behintzat Bildurekin GTI-en batetik ez da holako bilerarik planteatu. Ez baina aipatu duzu frontoiaren konponketa gurekin adostutako partia badala, hori gure proposamen izan da. Horako proiektuak behin eta berriro mailainan jartzen dira aurretik inolako lanketa eta ez dugu esaten garain oinezko espaloi hori luzatu behar zen, dugu luzatu behar da. Guk ere gure herrirako gure lehentasuna ditugu eta uste dugu gauza horretik landu behar dira. Ezitzen moteko ez da hainbeste esplikazio. Nik emango zete honen berri hor sinatu daben jenteari eta besterik. Eta urrango lan edukestu gudu berriro eta jarraitu gudu beste. Dirua dagoen artean. Diputazioko eta zeran azera ez da gure aldetik lotuta, ez bada EAJ-aren aldetik. Zeragatik, diputazioak atzeratu delako orain dela urtebi bombo y platillo montzakon aurrekontu bat. Baina buzurra dana... Buzurra ez gure part, udalarena dan zatidu eta guela, buzurra ez da. Baina proiektua bat da, eta zela ataratzen duzu proiektu hori egun deten egin da. No sé, indogun da horretaz. Nik proiektu egin dira udalana, oso na, Bai, baina direzioa eta diputazioa eskutago. Baina. Orduan negozio hor da, diputazioa eitziten gozku gure tramoa egiten eta horreko guztia. Zure tramo noinarte behin da, herribideen, gure izin da, diputazioa bere esparruan. Baina, batzuk horra iti hori zer dugu. Ez da batzuk segunda diseñoko bat. Diseñokoak, dana da duzur, suerte. Bai. Bueno, beste barik. Kubari buruzko adierazpena onartzea da badagokia.
Alberto, que aurkeztu? Alberto, irakurri zuen momentuan, orain ez dakit sustu nahi esan irakurri. Sustu nahi irakurri. Informazio bat horren notan nengo da. Dena den nik atxikiko badiot. Azken finean da, nire dezu irakurri bat kompromiso bat azkenengo dira. Nok irakurri behar du, izaren da horretia. Aurkezten dueran. Zuek aurkeztu duzu. Bai, hori jartzen du? Ez, hori ez du jartzen inon bere. Defendatzen duena, bai, zuen proposamena da ez. Ez dakit. Arrategia zaren behar irakurri behar du. Zuek aurkeztu duzu. Hori aurkeztu duzu musikmez. Normalena da zuek irakurri. Ameriketako estatu batuetako gobernuak, Kuba, terrorismoa babesten duen estatutzat jotzea sinikoa eta nazioarteko zuzenbidearen urraketa argia da. Izendapen hori 2015an kendu zuen Obama administrazioak ebaluazio sakon bat egin ostean. Trumpek bere aurreko legegintzaldiko aginteko azken egunetan berriro ezarri zuen Kubaren aurkako gerra ekonomikoaren azken ekintza gisa. Izendapen ankerra da Kubako herriari ahalik eta sufrimendu handiena eragiteko diseinatuta baita. Bere ekonomia ito egiten du, familiak leku aldatzera behatzen ditu eta laguntza humanitarioaren fluxua ere murrizten du. Nazio Batuetako adituen arabera, izendapen horrek oinarrizko giza eskubideak ahuldu ditu, hala nola elikadura eskubidea, osasunerako eskubidea, hezkuntzarako eskubidea, eskubide ekonomikoa eta sozialak, bizitzeko eskubidea eta garapenerako eskubidea. Izendapena ilegala da. Estatuen berdintasuna zubironaren printzipioa, estatuen barne kontuetan esku hartzea, debekatzea eta gatazka nazioartekoak modu baketsuan konpontzeko printzipioa. Urratzen baitik. Nazio Batuko erakundeko aditu publikoen arabera, izendapenak eraindako muturreko eta lurraldez kanpoko zigorrak nazioarteko zuzenbidearen urraketa argia dira. 2024ko maiatzean, Ameriketako Estatu Batuetako Estatu Departamentuak, azkenean, Kuba terrorismoen aurkako borrokan, Amerikako Estatu Batuetakoekin guztiz ez kolaboratzeagatik zigortzen zuen zerrendatik kendu zuen, baina hori ez da nahikoa. Kuba oraindik pairatzen ari da ekonomiaren esparru internazionalean bere bazterketa ziniko, anker eta ilegalen ondorioa. 2025ko urtarrilean, egun gutxiren diferentziarekin, Biden administrazioak Kuba terrorismoa babesten duten estatuen zerrendatik kendu zuen eta nazioarteko komunitateak pozik hartu zuen erabakia. Hala ere, ondoren, Trump administrazioak berriz ere terrorismoa babesten duen estatu gisa izendatu zuen Kuba. Eta horrek berriz ere ondorio larriak eragin ditu Karibeko herrialdearentzat. Erabaki proposamena. Gatikako udalak Ameriketako Estatu Batuetako gobernuari eskatzen dio Kuba terrorismoa babesten duen estatuen zerrendatik kentzeko. Gatikako udalak Espainiako Estatuko gobernuari eskatzen dio neurri irmoak eta berehalakoak har ditzala Kuba zerrenda horretatik kentzea sustatzeko. Hau ere uztaileko komisioan tratatu zen, diktamen bat egon zen eta diktamenak jaso zuen aldeko botoak GTI-den partetik 2 eta bi boto eta Bilduren partetik aldeko boto bat, EAJ-ko 3 zinegotziak abstenitu ziren, orduan diktamena aldekoa. Orduan erabaki proposamena da, mozio hau dagoen moduan eta irakurri den moduan onartzea. Orduan ditu? Bai. GTI? Bai. GTI bai. EAJ? Ez. EAJak dalako mozio proposamen bat eta, alkateari gureotzu eskatu mezez, abertzaltu aldogun mozio hori eguneko gai ordenean Hori berandu. Hori Hori aurrera. Alexek galdetu, bai, asuntua da, hori... Hori aurrera. Orduan, EAJ-ren lehozin egotzien kontrako botoagaz, ez da honatzen. Behatxegaren puntu aldate? Finantza iraunkortasun txostenen berri ematea. Bai, hauek aldaketak, aurrekontu aldaketak egoten direnean permanente de tesoreriagaz, guk daukagu 2012-tik, erago foral bat,
sostenibilidad financiera eta presupuestaria ditzen dana, Bizkaiko Foru Aldundiari, Federaciones Municipales y Asistencia Económicari, kontu eman behar diogu remanente tesoreria da sonatzen diren kreditu adizional gehigarri hauek. Orduan lehenengoa da 15.000 euroko lan tekniko horiek, lehen aipatu direnak, alkatetza dekretu bidez onartu zen aurrekontu aldaketa hau, baina kontu ematen da plenoan, orduan kontu ematen dizu eta 15.000 euro dire lan teknikoak lehen aipatu dugun gai horrengatik, eta hirugarren puntuan eskabarren puntu gizak boskatu da gai horren zer ikusi da. Eta bestea da, ekaineko osoko bilkurean onartu zen proiektu bat, aurrekontu aldaketa bat, zertutza osoko espaloiaren obrak gauzatzeko, 140.000 euroko aurrekontu aldaketa bat onartu zen, eta nik ematen dut kontu ematen dut urrengo plenoan, aldaketa hori dagokion finantzera kontasun txosten hori, bi hauek kontu ematen dudaz plenoan eta diputazioa bidareko dut, asistentzia ekonomikara. Aurrekontu aldaketa hauekaz, kreditu adizional bitarte remanente tesoria bitartez egiten diran aldaketa hauek egiten dugu zane moduan, hau da bakarrik kontu ematen. Eta oran bai, urrengo puntuan norbait talde politiko baten emadu urgentzia sartu, mesedez, urgentziaz gai bat sartu, nik uste bagora zela. Bai, komentatu dana, mozio alternatio batzua programari buruz. Hori urgentziaz bozkatu behar da plenoan sartzea, esan diktaminatu. Eta, akarte urgentzia bozkatuko dugu ez? Gure batzetik bai, GTI adost? Bai. Bilduko? Bai. Eta zuek abesten duzu, osak eben esatzen dugu bai. Orduan, zer puntu gisa da? Amarra puntu ez? Puntu gisa, plenoan? Bai, izan da. Gatikako udalak, Kubako agintariei, Partido Komunista Kubano eta Kubako gobernuari eskatzen die presaz eman dezatela nazioarteko zuzenbidea jasota dauen estandar demokratikoaren urratsa. Gatikako udalak Kubako gobernuari eskatzen dio eberekin 2016an, ireki zuen elkarrizketaren ildotik jarraituz, irekiera demokratikoari hel diezaiola eta giza eskubideekiko zein eskubide ekonomiko eta sozialekiko errespetua bete bezala. Gatikako udalak AEB-ko gobernuari exigitzen dio berehala ezabat dezala Kubari terrorismoaren estatu babesle jarri dion deitura. Gatikako udalak eskatzen du AEB-ri Kubari ezarritako enbargoa berehala kentzea. Eta burgarrena, Gatikako udalak Eusko Jaurlaritzari eskatzen dio orain arte bezala jarrai dezala Irlarekin egin dituen harreman sozioekonomikoen eta garapenerako lankidetzaren bidetik gauzatzen ari diren proiektua. Bozketa gelditzen dugu hau, eskatzen dugu botatu behar ez? Ez. Nago, planteamendu hori. GTI esatz, GTI ez. Eta eajotako onartzen da, orduan eajotako botoraz, eajotako aurkeztutako mozio alternatiboa. Alternatiboa onartuta eajotaren botoraz. Bale, eta gero, antete, euskaraz eta galderak, gero utziko kasu gauza komentaten, azkenean, orain. Bale, hori dekartatu den pasarte batean, nire nahiko zorrotza izan naiz, baina hau irakurtzen. 88 3 artikula. Ez bakarrik hau baizik eta nik egon naizen idazkari moduan 11 urteetan jarraitu da bidea, pleno honetan, eta komisio. El público asistente a las sesiones no puede intervenir en estas. Hau da, rofak dionean. Baina nik eskatzen dut, hau rofa izanik, ez presidentean pertsonen gatik, baita ere berak postura irmatzea, orain arte jarraitu dugun
jokatzeko erakin, hemen plenotan eta komisioetan, bale? Ez da arrotza izan da, nik komentatea, baina horretzen da, ez? Hauek, presidenteak hemen asko esateko doka, eta duan, mesedez, presidentea irmoa eta tinko izan da dira, oinarte jarraitu da posturakin. Pleno horretan eta komisioetan. Esan dugu moduan, pleno amaitzen danean, gaureko mundu guztia dauka, behin grabazio hau eta auken duta, nahi duena galdetu edo zatu. Bale? Venga. Ordan zua egin duzuta. Zeus. Nik badeko bat nintzen. Bai, mesako esparru horren barruan, auzokide batzuk semiko ibilgailuak ikusi dituzte barruan. Eta, zalantzan sortu zait, dira semiko ibilgailuak, semira Telefika subkontratatu duen enpresa bat, interkonexioen lanak aurrera eramateko, eta tarteka auzokideekin nahiko jarrera ondako izan duen. Orduan, gure galdera da, zer egiten du enpresa honen ibilgailuak Gatikako jabegoaren egin batean. Zer da enpresa nizuko? Zein. Norreko mesako hitzan Baina, horrengo da udaletxean eta Juan Carlosek eta honen langileak egoten dira. Ez da posible da, ez. Enpresa horretako ibilgailuak bertan ez da posible. Ez da posible. Normalean ez, esplikazioa badeko, baina normalean. Nik ikusi. Galderak egin ahal direnez, lehen aipatu duzu, nik 2 urte daramatzadala apoa blokeatzen. Eta galdera bat zean da posible, Bildu bizin egotzi izan da bederatzitik, apoa blokeatzen egotea. Moldaketak eta gero egin da hori planteatu zen beste prozesu bat, baina ez dugula kontutan hartu eta horrek guztiak esan dugu gatik, orduan ez dugu zango, zeizuek ja aurretik egiten duzu señalamentuak eta horrek gauzak esan duzu den bai, eta grabata dago, eta bueno, hori da zuen sistema. Señalatu eta akusatu eta lapurra deitu eta hormak pintatu eta horrek gauzak dira zuen sistema. Señalamentua zure responsabilitatea. Nik uste dut egiten ari salaketa oso eta nik grabea. bakarra indotena da egon herri ordezkarieri zera. Eta horretarako atzeratu dut Bildu eskatzen zuelako ez dagoela hau onartuta, ez dago ez da gizera. Magareko urratz guztiak emango ditugu, porque induzun salaketa publikoa hemen oso larria da. Larria baina herri guztiak dako. Eta zeuk esan du. Hori da erratuna, nire galderari. Ia zelan da posible Bildu bizin egotzi izan da apoa blokeatzen egotea. Eta persona baten akusazio eta pintadak nik ez dut esan pintadak induzu zuela. Ez eure terrenoaren asuntu, Grabatuta dago, Iker. Grabatzen ari. Vale, beste galdera bat. Lehen nik gure seskoa argudiatzeko zenbait azalpen Baina gauzatena, hori ez dago kontratatza. Eusel Barrera, da galderak eta zera. Galdera egin ezagik. Baina, gauzatena ez. Beste galdera. Zeu lutu hori unaren mitigun zen, eta gure nago gara. Jarrai. Iker, galdera egin ezagik. Lehen aipatu duzu nire manako argudioetan gezurrak esan ditudala. Eta nahi nuke hori hori. Nahi dut jakin zer esan dudan guztietatik zenetan esan dudan gezur.
zertan, publikoki mundu guztia entera egiten. Hori da zure erantzuna. Bai. Eta azkenengo galdera. Zergatik egin da parte hartze prozesua? Zuia egingo Zergatik eta zertara? Zuia egingo zu, ze argi ezain du noki eta behar izana zuzegia asmatu zen. Hori erantzuna. Bai. Eta 23 pertsonak parte hartu dabe, haren gitxi hau, zeldenako honek egin zena, gehiago parte hartu zen. Osa, ez da gintzat hartuko, jende gitzi parte hartu delako hori erantzuna. Ez que al pilla, zabetzen zu horretan, da bastia. Berriro galdetuko dut. Zertarako egin da parte hartze prozesu? Zuek ezikidu zein dula. Eta nik pentsatzen duen denbora behar zuela zerak eta aztertu behar zela alik eta ondoren. Hori egin dugu, eta danon artean, jenteak hartu du parte, gutxiago, baina bai hori lehen egon zan jenteen desberdina, hori niretzat argi izan zen. Eta ni pentsa dut interesante izan da, eta emaitzak bere, badeko guztia. Irakurri duzu? Ondoriak, ze ondorio ateratzen duen enpresamen? Ondorio bat eman zuen zedean. Irakurriko dut. Ez neuk irakurri. Jende jakin ezan. Diputazioak zer den honetaz, ez dago zein. Galdetu diozu? Galdetu zan, batzarren galdetu zan. Eta zuok itxi duzue instrumentuarik ayuntamentu de zer egiteko. Ez txarrera, ez onera, ez obera, ez ezetara ez. Blokeatu, beste barik. Eta hori da azkenean akordio erantzuna. Bilduk ez du parte hartze prozesua blokeatu. Hemen azken puntuan, enpresak egiten duen aholkuan esaten du herritarren gandik jasotako iritzia eta akoaren dokumentua jasotzen duena alderatuz, egin den azterketan, bateragarritasun maila baso duten elementuak, akoaren txertatzeko bideak aztertzea. Gobernari agintzen dion hausnarketak. Etxebizitza kopuru, bereziki, etxebizitza babestuen implantazioa, mesan eremuan berraztertzea eta arekin publikako erreserba handitzea. Mesa eremuaren gaineko hitzarmenaren terminoak herritarrekin konpartitu, herritar informazioa eta ulergarriak irabaztea. Eta 2 punto ez dudanak irakurko, baina hau ez da egin. Ez maz, gaur aurkeztu zaigun dokumentu hau udalera heldu aurretik, jarri zen mahai gainean. Eta hori da gaur hemen bozkatu da. Ezinezkoa da, haukoak honen hausnarketan jasotzen. Ez du jasotzen, Mikel. Parte hartze prozesua ez da bukatu. Horrekin nahi batu dut, egin da parite bat. Hori esan duzu.